'Cause you got a heart so big it could crash this. Bale, ikasleok, ontxe horrengo bideoan azalduko dutzuet selektiadeko kontabilidadeko ariketa bat zela nahi, bai? Teoriz ikusi dugu, ontxe praktikara pasatuko dugu. Horrego eta behin, dakizun bezala, edozen ariketa selektiadekuan ebozu emaitzekin ikusi eta konprobatu, bai? Dakotzue examen guztiak zuzenketekin disponible era ontara. Jartzen bozu Googleen, usa azterketak, bai? Jartzen zari lehenko egunien, oso importante, euskera jarri. Eta nik asuntan okeatu 2019ko uztaileko azterketako ariketa. Beraz, nator dagokizun urtera. Eta hemen, uztaileko badan, jaizten bera, bai, ekonomiakoak dauz, abie faseko gaietan ez, onarpen faseko, bai, azterketetan, eta hemen enpresa ekonomia ikusten dituzue bi azterketa dauz. Ekaineko bada, ohiko deialdia da, eta uztaileko bada, ez ohiko deialdia. Nik asuntan uztaileko hartu dut, beraz, horingo bat klik. Eta hemen B3 ariketia da, beraz, nator, Jaisten, B3 ariketa, hasi arte, vale? Gero hemen jarritzen dau, fango ganaz pasatzen. Vale, orduen azten gara, ordoko ariketia, ariketa inozku, Ledron S.A. enpresa oialen salerosketan aritzen da. Vale, garrantzitsu edo ikustia, enpresa zertara dedikatzen den, gero, por ejemplo, identifikatzeko zer dan lehen gai bat, bai? Enpresa horrentzako, adibidez. Eta ekitaldi ekonomikoaren amaieran, honako ondare elementu hauek ditu. Bat, laboral kutxari 5 urteko epean itzuli beharreko 80.000 euroko mailegua. Orduen, oin izango dutzuet, esaldi hori non kokatu behar dugun ariketa honen barruan. Balego eta behin, laboral kutxari 5 urteko epean, bale? Sordotza, bai? Dirua non hori, bai? Beraz, banatorren, kasu honetan, ona da pasiboko zozer, bai? Enpresa positiboan doko zozer da non hori dirua sorretan eukitzea? Ez. Gure hau esan, bai? Sortza gura norbaiteri eta automatikamente horia da pasiboa. Pasiboan dugu, pasibo ez korrontea eta korrontea gogoratu. Epe luze, epe labur, urtebete baino gehiago, urtebete baino gitxiago. Akasuntan ariketa inozku, bai? Pues, enpresa honen kasuan, 5 urte barru bueltatu barru zela diru hori, bai? Beraz, izango da, bai, kasunetan markatu izango da, hemen jarrizkero, bai, pasibo ez korrontea, bale? Kreditu erakundekiko epe luzeko zor bat da, bai? Beraz, pasibo ez korronte barruan jarriko dut, edo kreditu erakundekiko epe luzeko zorrak eta dagokion importea, bale? Kasu honetan, ariketara banator, bai? Ni jarri dut hemen, pasibo ez korronte barruan, bai? Laboral kutxa 5 urteko mailegua, taka itxiot puntito batzuk, bai? Gero, alineatzeko hemen importe guztione, bai, eskumako parto enten, egitzen baditut, zenbaki guztia gero horrek batzia errezaue da. Bai, horregatik, puntito batzu hartzen ditugu, eta hemen bukaera partien, taka, 80.000 euro. Vale, venga, pues aurrera, eta goaz urrengo, kasu honetan, lerrora. Bi, kutxabanki 10 hilabetean itzuli beharreko 9.000 euroko mailegua deko. Kasu honetan, bai, gabiz berri hobe pasiboan, non hori dirua zorrotzagu, baina kasu honetan 10 hilabete, bai? Beraz, ez izango, ez korrontea bezik eta korrontea, bale? Eta hemen, pues, kreditu erakundekiko epe laburreko zorrak da kasu honetan, bale? Ez da hornitzaile bat, ez da hogasuna, da banku bat. Beraz, ariketa datoritza, bai, pasibo korronte sekzio honen barruan, bai, jarriko dugu, epe laburreko zorren barruan, Kutxabank 10 hilabeteko mailegua 9.000 euro. Vale? Bataka, jarri dut. Venga. Urrengora noa. 3. Kontu korrontean 8.000 euro ditu. Vale? Bankua 8.000 euro kitxie positiboan dokoten zuzer da? Ba, bai, ez da. Kasu honetan, gure hau esan, bai, aktiboan kokatu behar do, ze positiboan dokoten zuzer da, bai? Eta kasu honetan, bankuan gordeko 8.000 euro, baina 8.000 euro horrek geldi eukiko ditu enpresa batek urte betian zehar. Erabili barik, edo erabiliko diru hori pagatzeko faktura, lehen gaiak argisa, fontaneruak, diru hori ez da eukiko geldi, bai? Erabilgarri deko momentuan, orduen, ez dara ez egongo urte bete geldi, aktibo korronte bat izango da, urte bete baino gutxi haukua, epe laburrekoa, eta hemen, izakinak ez daukot almazenean, ez da nonok sordozten diru bat, beraz, ordun komertzialak ez dizengo,
baizik eta izango da erabilgarria, bale? Kasu horretan, pues, bankuko kontu korrontea, beraz, ni nator hona, eta erabilgarri barruan, bai, kontu korrontea 8.000 euro, edo banku kaka jartzen bat bai, ondo, bale? 8.000 euro, taka, hortzen. Bale, guazen ariketara berriro eta behin aholku txiki bat emango dutzuet. Azterketatan, bai, ikusten zuen, bezala hemen dauz, 1, 2, 3, 4 esaldi, hemen dauz 17 esaldi, asko diez, bai? Beraz, aseguratzeko denak erabiltzen ditugula eta zakula bat berabez azten, ni gomen dizueda, idatzi orduko, bai? Taka, markatxo batein, tatxau, zozerrein, ikusteko esaldi hori indozuela, bale? Eta lan, aseguratu edozue, ba, esaldi guztiak landu dituzuela bat berabez astu barik. Bueno, laugarren esaldira goaz, enpresak bere jarduerako duen lokalak 150.000 euro balio du. Eta horietatik, 30.000 lurrari dagozkio. Bale, orduen, 150.000 euroko, bai, lokal badeko, 30.000 die lurra, eta 20.000 restanteak, oainentzuak zizengo diez. Ba, bueno, torten bagara ona, bai, azken binen, erekin bat zer da, enpresaren zerbitzura, epe luzerako dauen zozer, bai? Positiboa doko zozer da? Bai, aktiboan dau. Eta, doketen gauza hau, epe luzerako da? Ostras, erekin bat, fabrika bat, erosten duzu nien, da erekin duzu nien, esperantzia da hainbat eta hainbat urte zerabiltzea. Ikutu aldot, orduen, hainbat eta hainbat urte zerabiltzen badot, aktibo ez korrontea izango da, eta kasuntan, ikutu aldot, erekin bat, ba bai, orduen, iberetu materialen sartuko dut. Baina ikusten duzu, eko alde batetik eraikina eta terrenoak. Berak hemen duzku lokalak osorik, lokala balio bat, esan duzku, 150.000-ekoa, baina 30 diez terreno du lorsailekoa. Beraz, gainontzeko ondo gehiago izango diez eraikina. Bai? Bi esaldi datu horren barruan. Orduan, banatorren ona, bai, nik aktiboa sartuko dut, obviamente, epe luzerako dalez aktibo eskorronten sartuko dut, ikutu alotenez, ibilgetu material taldean sartuko dut, bai, eta garriko dut lokala edo erekina 120.000 euro, eta lurrak edo lursaia 30.000 euro. Guztira, 150.000. Venga, ba, aurrera goaz. Ja, aurren gorria pasatzen az, eta biltegian 10.000 euroko balioa duten oialak ditu saltzeko. Bale, enpresa esan dugu, dedikatzen dela, ez da, hemen gartzen dugun bezala, oialak salerostera. Beraz, doko saltzeko prest, bai, 10.000 euroko balioa daukien oial batzuk. Beraz, ni banatorren ona, 10.000 euroko balioa daukien zerbait eukitzia almazenien, nire beraztasunaren parte positibo bat da? Bai, aktiboa da. Bale, ni dedikatzen banaz konstantemente egunero oialak saltzera, gortoko eta 10.000, ongo 10 gilti 10.000 euro horrek, edo ja guzti horrek urte betez almazenien, edo ongo 10 gorra 10.000 bizar gitxitxu hau, gero gitxitxu hau gastatzen, gero karrikotez gehiago hau. Bai, urtean dedikatzen banaz, bai, sabiak edo oialak saltzera, pues, kasu honetan ez da ongo geldi, urte bete. Bai, orduan izango da epela burreko aktibo bat, aktibo korrontean, eta kasuntan izakinak, bai, biltegian dekoten zozer da, saltzeko prest dauena, produktu amaitu bat edo salgai bat, beraz, ariketa datorrita, bai, jarriko dut aktibo korronte barruan, izakinak talde barruan, eta jarriko zat salgaiak, zeia saltzeko prest dekotez, 10.000 euro. Venga, guazen horren gora. 6. Bulegoko mai, apal, aulki eta bestelakoek 7.000 euroko balioa dute. Vale? Venga, apalak, maixak eta erosten dituan nire enpresarako, nire asmue da, bai, horrek, hainbat urte zegoetia enpresa, bai, aportu arte. Orduen, doki balio bat, bai, nire aktiboaren, nire aberastasunen parte positiboa diez, bera aktibo, bale? Eta epe luzerako duzenez, izango diez, aktibo. Ez korronte, mai bat ikutu aldot, bai edo ez? Bai, beraz, ibilgetu materiala eta altzariak, muebleak, bale? Beraz, zan dugun bezala, kasunetan goaz ariketara, eta hemen aktiboa, aktibo eskorrontea, ibilgetu materiala, eta altzariak taka 7.000 euro. Vale. Horren goragoaz, ordenagailuek 3.500 euro balio dute. Vale, nik ordenagailuak, kasuntan, erabiltzen ditut egunero, nire enpresa zerbitzura dauz, bai? Baduki balio bat, beraz nire aberastasunaren parte positibo diez, aktibo diez, baina erosten duten ordenagailu bat, espero, urtetxo batzuk irautia, beraz, enpresa zerbitzura urte bete baino gehiago dau,
aktibo eskorrontea, bale, epe luzeko gauza bat da. Ordenagailu ikutu aldot? Bai, beraz, hibridatu materiala izango da, eta hemen dugu bezala ordenagailuak edo ekipamentu informatikoak bezala jarri aldugu. Beraz, ariketara goaz, eta ordenagailuak, hemen barruan, aktiboa, eskorrontea, hibridatu materiala, 3005. Venga, eurera. 'Cause you got a heart so big it could crash